Uda heldu da eta BBK Klimak Urdaibaiko ingurumen kontzientziako parke esperimentalaren ateak irekiko ditu 3. udaz jarraian. Nora Sarasola BBKko gizarte ekintzako zuzendariak azaldu duenez, gure etorkizuna gaur egun gure planeta babesteko hartzen ditugun ekintzen mende dago. BBK Klima sinismen horren adierazpena da. Ingurumen hezkuntzari, berrikuntza jasangarriari eta ekintza komunitarioari eskainitako gunea. 3. edizio honetan BBK Klimak aurrera pausoa eman du partekatutako klima identitate bat sortzearen alde. Eta bisitarieri dibertsioaren eta partekatutako aisialdiaren bitartez klima krisialdiak arintzeko ekimenetan parte hartzeko konpromisoan lagundu nahi die aldi berean. Beraz, datorren uztailaren lehenengoan, astelehen, BBK Klimak ateak irekiko dizkio publikoari. Eta egun horretan bertan, horma pinturari eta grafitiei buruzko tailer bat izango dugu, non gazteek esperientzia artistiko original bat gara dezaten. Inguratzen gaituen natura lelopean, inguratzen gaituen natura modu original eta desberdin batean iradakatu ahal izango dute. Udanetarako programazio berrian esperientzia interaktiboen zerrenda areagotu eta hobetu eginda eta jarduera ludikoen programazio berri eta zabal bat aurkeztu da inkesten bidez burututako entzute prozesuan oinarrituta garatuak. Inkesta honen ondorioetan azpimarratzen den moduan hiritarren 83%ak oso seriotzat hartzen du klima aldaketa eta 85%ak uste du klima krisialdia arintzen lagun dezakela. Testuinguru horretan, dibertsioaren, hezkuntzaren eta aisialdiaren bitartez ohiturak aldatzea sustatzean aurrera egiteko asmoz, BBK Klimak proposamen osoa eta anitza garatu du hurrengo hilabeteetarako. Klima Abentura 2024 denboraldiak jinkan handi bat izango dau, jasangarritasunari eta klima aldaketari buruzko narratiba positibo eta itxaronpetsuen barruan kokatutako hainbat jarduera eta erakerpenez osatua eta beti dibuak eukiko dabe protagonista. Jinkana gure kanpoko lorategien ikusiko dozu hor negutegien alboan, egongo dan taula erraldoi bat da eta esperientzia guztiak egituratuko dauz. Elementu guztiak deskubriaraziko deuskuz, horretara jolasten eta erongo gaitu parkean sartu duguzan ekintza guztiak bizitatzera, ez? Eta landuko duguz, ura, energia, janaria eta mugikortasuna. Umiek eta esain umiek dibuak lagunduko dabe espazio osoan zehar sortu dugun abenturan, eraguztietako erronka gaindituz. Eta horretarako dibuo pasaporte bat sortu dugu. Eta bertan, planteatuko jaki ez jolasteko modu ezberdinak eta zigilu ezberdinak lortu beharko dozu ez, erronka eta esperientzia osatu balizateko. Kanpoko esperientzia ludiko berriagokonez? Hemen eskerrealdean ikusten dozue, berotegi puzgarri erraldoi bat izango dugula, bertan sasoiko produktuek eta bertoko produktuek zeintzuk diran, zelan eta eurekaz jolastuteko aukera izango dozue, eta benetan jolas oso divertigarri bat euki. Mezu simpleak esaten emana, ez? Mezu simpleak, eraginkorrak eta euren jarreretan aldaketak bilatzen da bezanak. Aurton be gure urmaelak, nuestro estanque va a tener más vida que el año pasado eta gure prozesuen be parte hartu dau, ozeanoan ura bakarrik ez dagoela ulertzeko jolas divertigarri baten. Uretan aurkitu geinkezan hondakinak modu oso berezi baten batuko dabez. Zorbin bolak, ikusiko zendu esan hor, negutegi alboan be bai, bola oso erraldoi batzuk, plastikozkoak, horrek izango dira urten gure urtantak. Benetako ikertzaile izatera jolastu nahi dabenak, nor da nor jokoaren bertsino errealdo bat izango dau eskura, denok ezagutzen dugun joko hau, koska bat estuago beti, ez? Bertan agertzen diren pertsonaiek ekarpen handiak eginda bezan gure planeta klimaren alde, izango direz, eta ezagutzera animatzen zaituet. Escape rooma hasieran hasi ginen, eta horton beste buelta bat emon dautzagu. Beste buelta bat, gela barri bat eukiko dugu, eta batez be, kilometro zeroko produktuek landuko duguz gela barri honetan. Aquí a la derecha tenéis una pequeña sala en la que hemos instalado una nueva instalación tecnológica, Paint to Life. Hor umeak ikasi ingo dabez, eta esain umeak atzo ikusi gendunez, pentsa gendun umeak divertituko diesela, baina nagusiak bebai, kapaz izango dira ozeano, bertan jarri dugun ozeanoan, oso animali berezi batzuk sartzen eta eurekaz jolasten, eta beti ere ozeanoaren narratibagaz lotuta joango dan instalazio bat.